Arratsaldeon, Talaia irratiaren beste aldean zaten guztioi. Gaur urtarrilaren 22 dugu eta lehenengozeko eta bigarrenako lagun batzuk elkartu gara irratsaio entretenigarri bat zuei eskaintzeko, besterik gabe aurkezpenak egingo ditu. Gaur zuekin lehenengozeko Izen, Lorien, Lucia, Aien, Ari, Dana, Alesia, Lena, Kate, Nutri, Ibai. Dena txuri dago baina, guazen denok jolastera. Jantzi eskularrua, tapauka eta txanoa. Kanpoan hotz dago baina, irrifarra dugu hauan. Zuaitzak izkutatzen ari dira. Aupa lagunak, eguraldiaren berrien mango dizuet. Gaur Hondarribian 10 gradu ditugu, zerua oskarbi dago, giro polita dugu. Lagunekin ongi pasatzen aukera, elurrak izkutan atuta, guazen papina bat egitera. Egun motzak gau luze xamara, lagunekin ongi pasatzen aukera, elur malotak izkutan atuta, guazen papina. Urtarrilan gaudeniz oso aproposa iruritu zaigu hurrengo olerkia. Ea, gustatzen zaizuen, hotza, hau hotza, alde guztietatik izotza, eguna da beti motza, dardarka dut bihotza, hotza, hau hotza, alde guztietatik izotza, negua bai dela hotza, baina elurrarekin poza, hotza, hau hotza, alde guztietan hotza. Egun motzak gau luze xamara, lagunekin ongi pasatzen aukera, elur malotak izkutan atuta, guazen papina bat egitera. Egun motzak gau luze xamara, lagunekin ongi pasatzen aukera. Orain urtebetetzen txanda iritsi da. Zorionduko ditugu abenduaren 11tik urtarrilaren 22 bitarte urteak bete dituzten lagunak. Gaur zorionduko ditugu lehenengo Ako Ipar, lehenengo Beko Unas eta Maren, lehenengo Zeko Aner eta Magi, bigarren Ako Oier eta Ari, bigarren Beko Lur Tukso eta Jakez, bigarren Zeko Kiara Bera eta Leo, eta bigarren D Gelako Aira Manes eta Katxalin, zorionak denei. Gure gelako lagunak kanta bat eskain nahi dizuegu, aurrera bezlariak. Badakit laguna zuretzako dela, egun pozgarria, benetan handia, urte bat gehiago bete duzu laguna, bihotzez esaten dizut zorionak kutxuna. Zorionak zuri,
argazki polit bat irakurriko dizuet. Elurren mara, teilatuak ertzak borobil. Elurren mara, elurren mendiretan bil. Elurren mara, elurren zubit posit dabil. Negua heldu daia, ona gure etxe aldera, dena txuri dago baina. Aupa lagun, jolas dibertigarri bat proposatuko dizuet izki batzuek esango ditu eta gela bakoitzeko zerrendaren azken pertsona idatziko beharko ditu. Izki horiek arbelean ondoren izki horiek ordenatuta neguarekin zer ikusi duten izak lortuko ditu, errepikatuko dut. Jolas dibertigarri bat proposatuko dizuet, izki bakoitzekoz esango ditu, eta gela bakoitzeko zerrendaren azken pertsona idatzi beharko ditu. Izki horiek arbelean ondoren izki horiek ordenatuta neguarekin zer ikusi duten izak lortuko ditu. Prestatu zaitezte! Elur malutak ezkutanatuta, guazen panpina bat egitera. Motzak gau luze xamarrak, lagunekin ongi pasatzeko aukera. Elur malutak ezkutanatuta, guazen panpina bat egitera. Adi lagunak hasiko naiz eta A, L, E, J, errepikatuko dut, A, L, E, J, hurrengo hitza, A, Z, T, O, H, errepikatuko dut, A, Z, T, O, H, hurrengo hitza, A, R, U, L, E, errepikatuko dut, A, R, U, E. Zer pasatzen ari garen, zuen zai gaude, ekarri erantzunak irrati gelara. Pasatzeko aukera, elur malutak ezkutanatuta, guazen panpina bat egitera. Egun motzak gau luze xamarra, lagunekin ongi pasatzeko aukera. Elur malutak ezkutanatuta, guazen panpina bat egitera.
Aupa lagunak, zeintzu zarete? Mikel. Eta zer gelatik zatozte? Bigarrena. Lehenengo ze. Esan ditirek. Bale, lagunak, eta zeintzu diren antzunak? Gela. Hotza eta lurra. Primera laguna, txalo handi bat! Hala, segi! Zenita? Torri nara. Aupa laguna, zeintzu zarete? Zeni. Eta? Misa. Zeintzu diren antzuna? Gela, hotza, lurra. Primera laguna, txalo handi bat! Matos, a ver. Aupa lagunak, zeintzu zarete? Lukas. Ada. Eta erantzunak zeintzu dira? Elurra. Hotza. Eta gela. Primera lagunak, denak asmatu itxizia orain ere. Ia, hemen txugu parte hartzaile gehiago. Eta aurrera, torri, fotokolera, hemen jarri behar da. Ia, zeintzu zartzen? Jon. Jon eta? Aimar. Ia. Aimar, zeintzu dira erantzunak? Gela. Hotza. Oso ondo, eta hirugarrena? Elurra. Primera gauek ere! Baina ze ondo irakurri dituzuen, Ari, primeran. Listo, oso ondo, aurrera ba. Garaiako da egun motzak gau luze xamarra lagunekin ongi pasatzen aukera elur malutak eskutaratuta Pirineran pasa dugu jolas eta hauekin bukatzeko nik. Utarileko hilabetearekin lotutako esaera batzuk irakurriko ditu. Utarileko euritxu urtea dirutuz San Sebatia hotzan neguaren bihotzan negu bigunegia uda gogorregia. Eta bukatzeko esaera labor baina zoragarri bat negua edertzen du bihotza. Bihotza joe. guazen panpina bat egitera egun motzak gau luze xamarra lagunekin ongi pasatzen aukera elur malutak eskutaratuta guazen panpina bat egitera egun motzak gau luze xamarra lagunekin ongi pasatzen aukera elur malutak eskutaratuta guazen panpina bat egitera egun motzak gau luze xamarra Eta berria eta horrete etortzeko esperan gaude. Bitartean lehenengo mailako asmakizunak entzongo ditugu. Aurrera lehenengo maila. Arratsaldean berriro ere hemen gaude batzekoak irratia egiteko. Gaur ize Lorien, Lucia, Oian, Ayen. Adi entzun eta erantzunik idatzi. Flesa zaudete, aurrera Lorien.
dugu udan, badugu nebuan, errepakatu dugu, kristal polita, beti bustita, nahi dugu udan, badugu nebuan. Amaitu da euria, atera da eguzkia, hortzean zubia, kolorez ikusgarria. Berriro esango dut, amaitu da euria, atera da eguzkia, hortzean zubia, kolorez ikusgarria. Maindire zu zenbat eta garbiago, ni zenbat eta zikinago. Errepikatuko dut, zu zenbat eta garbiago, ni zenbat eta zikinago. Erantzunak etorri ematera. Anton, Irai. Nondik etortzen? Bat begelatik. Erantzunak? Hortzadarra. Ez digo lan denbora. Horra. Bale, zer idatzi duzute hortzadarra? Eta zer begio? Ez. Bale, oso ondo. Hortzadarra zuzena da, baietz? Txalo bero bat! Norze zeraten? Maren, Ada. Erantzunak zein? Elurra, hortzadarra, eguzkia. Oso ondo! Txalo bero bat! Norze zeraten? Oian, Kaiet. Nondik etortzen zeraten? Zer gelatik? Bigarren begelatik. Eta zein ziren erantzunak? Hotza, hortzara da, ura. Oso ondo. Oso
Oso ondo. Oso ondo, jaro! Zarete? Nor zauzirate? Jon? Aimar. Zer gela etortzen zirate? Lehengoa. Erantzunik ez ura, hortzadarra, euria eta elurra. Nortzu zirate? Markel. Naixo. Erantzunik esan. Izotza, hortzadarra, elurra, ura. Hala, segi. Zarete? Zeini. Eta? Misa. Erantzunak esan. Elurra, otartzarra Hortzadarra. eta dutxa. Bale, hortzadarra. Listo? Bale. Ziren erantzunak. Bat, izotza, 3, 2, ostarrara, 3, elurra, 4, ura. Gaurkoz gure txanda bukatu da. Datorren astean hemen egongo dira lehenengoako eta bigarren beko lagun saio zoragarri bat guri eskaintzeko. Bitartean gora talaia iratia eta hau pariteri. Jaten nituen lehen, orain ezin zer gertatzen ote da hemen. Zerbait badut baina ez dakitzen den. Barnean egiten dit kalte, nire gorputzak ez du maite. Aldatu didate dieta, orain ongi osasunez nago beteta. Jan ditzaket beste zenbait galeta.